zen. Bai, oso polita, oso interesantea, bai. Zer moduz ondo? Bai, ondo. Adiskideak eta ikako kideak, egun hon, eta eskerrik asko gure kooperatiba ezagutzera etorri zaretelako. Orain dela 50 urte, ikasortzen jardun zutenek ez zuten imaginatu ere egingo mundu osoko sukaldetara iritsiko zirenik. Eta oso harro, baina ez hori bakarrik. 50 urte hurrena ospatu berri dugu, eta ospakizun haietan esan genuen nola eskualdeko emakumeentzako industria lanpostuak sortu zen EIKA. Eta gaur egun, bazkideen 50% emakumeak dira. Oso zaila da horren beste urtez martxan egotea da, izan ere 50 urtetan denetik bizi izaten da. Momentu gozoak, noski, baina baita momentu saminak ere. Individualismoaren aurrean, egozentrismoaren aurrean auzolana, taldelana eta kooperazioa defendatzen ditugu. Mundu globalizatu honetan lehiakorrak izaten jarraitu behar dugu, eta lehiakortasun hori implikaziotik bakarrik etorriko da. Lehen ikusi dugu, EIKA izan da eta EIKA deika dago, etorkizunera behera. Segi ondo, egiten duzuen guztia praktikara eramaten. Zorionak guztioi eta eskerrik asko.